Beasaingo udalak, legealdi plana jarridu martxan datozen lau urtetarako. Gure asmoa, herritarren ongizatea bermatuko duen zerbitzu eraginkor eta atsegina eskaintzea da. Horretarako, gertuko administrazio eraginkorra bideratu nahi dugu. Beasaindarren ongizatea helburutzat harturik, ekonomia eta enplegu politika egokiarekin, gure nortasuna eta izaera eutsi eta indartu nahi ditugu. Jomuga zehaztuta, antolaketa sendo eta egokia garatuko dugu. Beasaindarren beharrak jaso eta geure ikur dugun gertutasunetik egingo dugu lan. Horretara bideratuko ditugu beharrezko baliabideak, bai pertsonalak, baita materialak ere, administrazio elektroniko arin, erraz eta segurua eskainiz, eta komunikazio eraginkor eta ulergarria ahalbideduz. Herritarrok, beasaindarrok zaituztegu funts eta helburu. Zuen beharrak entzun ostean, erantzun egoki bat ematen saiatuko gara aldiro. Beasaindarren bizi kalitatea bermatu nahi dugu, osasunean eta prebentzioan jarriko dugu nagusiki begia. Gure arteko bizikidetza sustatzeko ahalegin eta ekimenak garatuko ditugu. Gure harremanak landuz, egiturak egokituz, herritar dinamikak indartuz. Herrian dugun aniztasun bizia baliatu nahi dugu belaunaldi arteko zubiak zaindu eta sendo eraikitzeko. Nolakoa da bizitzeko amesten dugun herria? Elkar gaitezen plangintza egoki batekin, gure bizi kalitatea ardatz, alde guztietako iritziak entzun eta guztion artean erabakiak hartuz emaitza aberatsagoa lortzeko. Mugikortasuna, irisgarritasuna, gure ondarea eta ingurunea zaindu eta gara ditzagun. 2023-ko herritarren zerbitzura dagoen herri bizia izan nahi dugu. Herri euskalduna, osasuntsua, jasangarria, solidarioa eta guztiona. Halakoxea nahi zaitugu Beasain.